Y para el uno que venga de vuelta, gure Minecraft hardcorearekin. Justo oraintxe pasteltxo bat jaten bukatu dut eta neko zapore gozoa daukat ahoan, barkatu. Pentsatu dudan agorko da gure mega ultra super hiper mega mina asegurua aurrera eramatea, baina lehenik eta behin bombilka dekogula eta bar joango gara ona. Eta, barkatu, eta ea hau hobetzen goazen eta onditzen doan gure... gure landa ere mutxo hau. Gainera oran janari gero eta gehiago izango dugu eta hobeto. Nahi dute mina segurua egin ja bukatu egiten edo behar den kapa horretara amai esaten da, amaikara edo geistea egin jazteko diamanten bila joaten. Nik uste ja orain erdia segurua dekogula janaria, nik uste ja badela garaia azteko nederrera joaten, nederreko gazteluak bilatzen eta guzti hori, eta orain etorriko da gure alde interesanteena hardcore honetan dela nederra dela gaztekin eta, guztetak izan nolako dan nederra, nolako izakiak bizi diren eta gainera hardcorean. Hortze, herri kolpe bat ematean nahi gabe izan daitekeela gure suizidioa esan dezakegu, ala nola, adibidez. Bestalde batetik, behiak ere bilatu beharko genituzke, behiak etxe ondora ekartzeko. Eta baita ere, apuntatu beharko nuke nunbaiten gure etxeko koordenatuak. Holan behien bila guazenean, izateko, nederrarena eta guztiok dakigu nolakoa da nederra, galdu gaitezke, galdu ginen Minecraft zaun, ez dut gehiago igo, ez dakit gehiago ikusi nahi baduzuen edo ez Minecraft zauri buruz. Azken alde honetan nahiko flojo zebilen, katuz bizkarra pizka bat kaskata daukat, ematen du gauean zehar postura pizka bat desegoki hartu dudala lo egiteko. Hala, etorri arditxo maite horiek. Venga. Venga, ardi gehiago, venga. Hortze ja, bai. Venga. Listo. Baten bat garatu da... zera. Divertintzeko momenturik gabe, baina bueno. Ordun, egingo duguna. Momentuz, hau hemen utzi. Hau hartuko dugu. Hau beharko dugu. Baita hau eta eslabak be. Ez dakit, ez dut gogoratzen harri hauekin eslabak egin alziren edo ez. Konprobatuko dut. Dida baten. Nahi osten badit. Ez, hauekin izin zen egin eslabik. Osea, hau da, beste gurren bat edo bilatu behar dugu eslabak egiteko. Bale. Ongi dago jakitea. Baina hau egiten dabil, beraz. Zeko gara honekin momentuz. Behar bada beste labe bat egingo dut. Bai. Beste labe bat egingo dugu dida baten. Eta hemen... harria jarriko dugu urtzera. Hau adibidez botako diogu eta hori. Venga. Bitartean. Eta joango gara... guk, astiro betu ikusten duzunez guztago peska bat nahiko ondo utzi dut, onarte. Eta adibidez hemendik bera egingo dugu. Zingarren kapan gaude, hemen gaude 55ean. Bale, adibidez egingo dugu hemen. Holan. Bale, utzi nuela hemen, bai, gogoratzen dut. Utzi nuen hau egin gabe. Txeko dugu holan, hau kenduko dugu. Gauza da alik eta toki arriskutsuenak kentzea. Orduan, egingo duguna izango da hemendik. Bera. Hau pizkat aurrera emango dugu.
Eta adibidez, hemen, hor egingo dugu nolabaiteko horma esan dezakegu, bale? Horma teiatua, deitu nahi duzuen bezala. Opa. Hau hemen. Eta altura honetara. Hortxe. Orduan orain hau tapatu beharko dugu. Hor arte, hau kendu, holan, hau hemen, hau hor. Eta hemendik bera, egin beharko ditugu gure emina, hori, ertu alte esaten dute 12 dira diamante gehien, 11 ero paratuko gara. Nik uste hor nahiko toki desentea edo ez da ez 10, ez 12 hor tartea. Ez orduan, bueno, berago badaude, suerte izkaltekin topatuko dugu. Hori dira, bueno, suerte izkaltekin igual orduan hobeto 10 paratuko gara. Bueno, orain ikusiko dugu, ziurazki 10 paratuko gara eta listo. Bestalde batetik, ez da zer komentatxagatik edo, komentatu didate, pinganillotik komentatu didate, pizka bat tiroika ikusten direla bideoak, bale? Esan bezala OBS-ekin hasten ari naiz eta ez da dut oso ondo kontrolatzen. Frogatzen ari naiz beste konfigurazio bat OBS-ekin, bale? Ea horrekin, nik suposatzen dut hori dela, bitratearen mobidak eta alako gauzen mobidak direla. Beraz, beste konfigurazio bat frogatzen ari naiz eta ea horrekin hobeto doan. Suposatzen dut baietz, Beiratu dut eta erremontatzen duten konfigurazio bat da. Ziurazki, Sasuraldi jaunak komentatu zuen Twitterren bidez, asteburu honetarako zukala OBS-eren tutorialtxo batzuk, baita ere ateratzen dituenean, konprobatuko ditut, begiratuko ditut eta beraz, espero dut hemendik gutxira OBS-erekin kalitatea hobetzea, zeren eta egia esan da grabatzeko OBS-erekin oso posik nago. Asteburu honetan, igual zuek ikusten duzuenean bideo hau, asteburu hori pasatu egin da, baina, esaten ari nintzena, OBS-erekin nahiko posik nago, pisu gutxiko bideoak egiten dituelako, zuzenean, abin edo beste formato batetan grabatu beharrean, zuzenean MP4 formatoan grabatu egiten du, eta nahi ala ez, kriston pisu ezberdintasun bat dago, zuzenean MP4 formatoan eta 60 framietara grabatzea, ostia, pilo bat nabaritzen da. Gero nik arandele ematen diote errenderizazio bat, pisua, oraindik pizkatxo bat gehiago murrizteko, baina ia esan genezakeen OBS-etik ateratzen den OBS-etik ateratzen den bezala, ia esan genezakeen zuzenean botal igual nizango nukela youtubera. Hala da ere esaten dudana, oraindik beste errenderizazio bat ematen diot, alde batetik pisua murrizteko, oraindik pizkatxo bat gehiago, eta ez taldeatetik bete hasieran ez diot ematen grabatzen eta azten naiz aurkezten. Bestela hasiera beltzez ikusiko zenukete. Itxaroten dut horpeti segundutxo batzuk eta orduan baita ere segundu horiek kentzen dizkiot. Holan ez da inolako molestia ez arazorik. Eta ja pikotxa apurtzen zegoen eta ja bagoaz gora. Arri gehiago horren bila, arri gehiago jartzen erraetzen, pikotx batzuk egitera, eta bar. Zingarren kapan gauz, ja. 52 jitsi gara, 12 kapaia da. Ongi joaz, Beitu, ja, apurtu zaigu, lehenago gertatu. Gero, hori, eskairerak, bizkarra maitagarri hori, nola fastiatzen dagoen. Eskairerak, eslabeatuta, hemen dagoen bezala. Utsiko dugu orain hemendik zeizkigu inolako kriaturarik agertuko. Lo egingo dugu. Lasaitasun osoz. Eta burdina bukatu da egiten, jarriko dugu hau, adibidez. Hemendik atz gehiago dekogu, ezta?
Bada espada beharko dugulako. Vale, hau, epa. Zegoa pizka bat arraro dabil, hol. Hortxe, epa. Hau hartuko dugu. Hau honekin batuko dugu. Eta, arria gutxiko dugu. Eta honekin, egingo dugu izango da arri hau. Baina ja, hauekin egingo ditugu eslabak adibidez. Izateko, bada espada, eta hauekin eskairarak. Ematen dugu beste eslab baterako. Vale. Primeran, eta jongo gara honekin. Eta egingo ditugu pikotxak, ez ditugula. Ditugu adibidez lau. Bai, primeran lau pikotx gehiago. Hortxe, 52 burdin. Burdinaz gaude primeran, inoiz baino beto, ia esan da. Horra indik dekogu beste hainbat. Osa, ongi. Bai, peskator meriendatuko dugu, edo gozaldo, beto esan da. Eta bera goaz, jarriko ditugu eskelerak, bera joan baten garen erritmoan. Lan gerorako lan gutxiago. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Bat, bi, ta hiru. Bat, bi eta bestea gutxi barro. Hemen argitasun pizkatxo bat. Eta zeko gara aukentzen. Bakit bideo pizka bat aspergarri zengo dela. Konparatuz aurrekoarekin, jonginen esplorazio pizka baten. Ez, handik sorreinaren kontra egin genuela eta bar. Baina, bueno, dagoena da nik uste jasi behar garera diamantetan pentsatuz, diamanteak topatzeak. Eta nederrera joatea ja pizka bat erdi beharrezko dugula. Hemen jaztu asko egiteko. Han nederrean base harin bat ez egite hor, gure portala babestuz pizkatxo bat. Eta handik, hasi beharko ginateke nederreko gaztelua topatuz. Minecraft Zone bezala esan nuen bezala, ze tardatzen egiten dira. Beraz da hartzea ze tardatza eta gora edo bera egitea. Lasaitasun osoz, nederrean zehar, hori, gaztelua bilatuz. Batzutan hurbir agertzen gara, beste batzutan urrunago, baina ze tardatzen egiten dira beti, gazteluak, benetan, sinestu. Bestean begiratu wikia, hori holan dela. Demostratuta gainera dago, azkenean, naiz eta gure denbora berri izan genuen topatzeko, azkenean topatu egin genuen nederreko gaztelua. Erzin gerren kapan gaude, 36. 35, bale. Ongi, ez asko falta, hori hona. Behin 10 edo helduta, 10, 11, hor ja gela handitxo bat egingo dugu, eta hortik hasiko gara ja diamanteen bila. Adibidez ez, hori egingo dugu gure beharrengatik, ja pizkanaka nederra gerata hurbilago dago, bizkarra. Gainera hori, diamanteak behar ditugu, obsidiana lortu, obsidianarekin zaigartik, zegu kabroia. Zagua pizko bat tenteldo egin zait. A ber. Zera, diamanteak lortu, obsidiana lortu, obsidianarekin enkantamendu maila. Gero hortik, joder, zaguarekin ke kabron. Zergatik, vale, hortxe. Batzutan jartzen da bizkat memelo zagua, baina bueno, moitzen naiz tokiz eta ondo. Hori, diamanteak, enkantamendu maila eta alako ja lortzen pentsatu behar dugu. Vale, orain bestalde honetan ondo doa, vale. Eta aukenduko dugu.
Dago pixka bat, zagua bat batean, tontau egin da hor pizkatxo bat. A ber, holantze ialtzen garen saio honetan, igual pizkal luzeago egiten dut, 20 minutu baino pizkal luzeago egiten dut, eta ja margarren kapan uzten dugu, eta horrengoko saioan, ja, azten gara hor mineatzen. Pizkat tokia ondo uzten, eta mina egoki bat egiten guretzako. Zakit ez da zingarrenean goazen orain egia esan da, orain bertan. Oda pixka bat taktika, normalean hiru laukoak eginda, edo gutxienez lehen, niri hiru laukoak eginda. Eukitzen dituen, pentsala ez, topatu egiten dituen, mineraltxo batzuk, hemendik. Baina ematen du azken aldi honetan, ja, harri berriekin eta abar, nahiko murriztu dela mineralak topatzeko posibilitateak. Baina, bueno, klar, antzinean be, kenduta egin zituzten hiru harri hauek, klaro, hiru harri hauek gutxiago zedunez, beste mineral batzuk topatzeko aukera gehiago. Orduan, nahi ala ez, hori nabaritu egiten zen. Vale, horantxe, eta orain, hemendik. Ja segurezko falta, Hogeta, hogeta osgarren kapa, pikotz bat gutxiago. Vale. Gero konprobatuko dute hau nola grabatu den, ondoko grabatu den, ez dituen tiroiak ematen eta bar. Ea egia lan ikusi dudana eta ez dituen tiroiak ematen. Espero dut ez, Bestela buruan tiro egingo dut. Eta hor, graba ia topatu dugu. Espero dut graba hori kendu behar ez izatea. Zengarren kapa dau. Hogeta iru. Hogeta bi. Hori biriko gara, Hau hogeta bat. Ikatz pizkatxo bat ondo detorriko zaigu. Hogei, hau, orain txertan. Eta da emeretzi, horkoa. Vale, ea ba. Zut nahi graba hori kendu nahi, baina kendu beharko dut. Gure beharren gatik. Eta orain, hau errizkenduko dut. Hori garren kapo, hamar kapa falta zaizkigu hostia grabarekin. Graba asko fastidiatuko gaitu. Vale. Hau hemen doa. Hau fuera. Graba hori justo hor. Vale, fuera. Hau hor. Taren fuera, hau guzti hau. Eta hori. Ongi. Eta da emeretzi garren kapa. Ondo guaz, ondo guaz, lasaitu zaitezte launak. Ondo guazela. Emeretzi, amazortzi. Amazortzi garren kapa. Ai, estarria jardi lertuta. Amazazpi. Hemen amasei. Amabost, Amabost, ze gutxi falta izan zaigun. Onda altzeko. Vamos garren, orain txartan amasei garrenean. Baina ondo horko amabost. Hau izan litzateke amalau. Hau izan litzateke amairu. Amabi. Amaika. Eta hau, amar. Bale, uste dut orain, ostia, burdina. Orain uste dut justo helduko garera amargarrenera. Gaude amabost. Amabost. Burdina, etxera eramango dugu. Amabost. Hau, amalau.
13 12 eta 11. Batengatik, ke pena, orduan, egingo duguna da izango da kendu. Bat gehiago kendu behar du, hori kenduko dugu pillo molestatzen duelako. Bat kendu behar dugunez, eta hemen bat. Hau ja, gure kapa, 10. kapa izango litzateke. Eta hemen hasiko ginateke, adibidez, 3ko altuera batetan, gelatxo bat egiten. Tamaino desente bateko gelatxo bat egiten, bale? Baina, momentuz, hemendik utziko dugu gure super megamina honetan, kobratuko dugu zerangoa zen, ja, 20 minutu gazelako eta abar. Beraz, hemendik utziko dugu momentuz, espero zuen guztok izatea, guztok izango zeparekizu zen inberdozuen, eta horren gratela unok, agur!